Energia komunitate batek har ditzaken forma juridikoak. Ez dakizue nondik hasi zuen energia komunitateari forma juridikoa ematen? Pilula honetan dituzuen aukera nagusiak azalduko dizkizuegu eta nola laguntza itzaketen Gasteizko eraldaketa komunitariarako bulegoak prozesu osoan zehar. Jada talde eragile bat baduzue eta zer egin nahi duzuen zehaztua badago, momentu aproposean zaudete zuen proiektura ondoen egokitzen den forma juridikoa aukeratzeko. Kooperatiba. Kooperatiba da modurik ohikoenetako bat, batez ere Euskadin. Parte hartze demokratikoa eta etekinen bidezko banaketa sustatzen ditu, eta gainera, laguntza publikoak eta zerga abantailak eskuratzeko aukera ematen du. Kooperatiba bat sortzeak urrats batzuk eskatzen ditu. Proiektua definitzea, eratzeko eskritura notarioaren aurrean sinatzea, kooperatiben erregistroan izena ematea eta behin-behineko identifikazio fiskaleko zenbakia eskatzea. Halaber, banku kontu bat ere ireki beharko da eta gizarte segurantzan alta eman. Lan asko dirudi? Ez kezkatu. Eraldaketa komunitariorako bulegotik, tramite bakoitza ulertu eta jarraitzen laguntzen dizuegu urratsez urrats. Elkartea. Beste aukera erraz bat elkartea da. Energia berriztagarrien bultzada kolektiboan oinarritutako irabazi asmorik gabeko proiektuetarako aukera ezin hobea. Estatutuak eta sortze akta idatzi, Eusko Jaurlaritzako elkarten erregistroan inskribatu eta ogasunean identifikazio fiskaleko zenbakia lortu besterik ez duzue ekin beharko. Sinplea eta baldintza fiskal gutxiagokoa da. Hemen ere, eraldaketa komunitariorako bulegoak, aholkuak eman dieza eskizueke beharrezkoak diren dokumentuei eta behar bezala aurkezteko moduari buruz. Merkataritza sozietatea. Zuen helburua inbertsio pribatua erakarri eta askatasun ekonomiko handiagoarekin jardutea bada, merkataritza sozietate bat sor dezakezue, sozietate mugatu bat esaterako. Sozietate mota zehaztu beharko duzue. Estatutuak notariaren aurrean idatzi eta sinatu, merkataritza erregistroan inskribatu, identifikazio fiskaleko zenbakia lortu eta dagozkion zerga eta lan bete beharrak bete. Aukera hau konplexuagoa da, baina zenbait proiektuetarako egokia. Eta bai, hemen ere eraldaketa komunitariorako bulegoaren laguntza izan dezakezue erabaki bakoitzean orientatzeko. Ikusten duzuenez, badira hainbat bide energia komunitate bat eratzeko, eta aukerarik onena, zuen helburuen, inplikatutako pertsonen kopuruaren eta inbertsio motaren araberakoa izango da, eta garrantzitsuena. Ez zaudete bakarrik prozesu honetan. Gasteizko eraldaketa komunitariorako bulegotik, hasierako ideiatik hasi, eta zuen komunitate energetikoa errealitate bihurtu arte laguntzen dizuegu. Eska ezazu hitzordua, kontsultatu zure zalantzak edo bisitatu gure webgunea. Etorkizun bidezko eta iraunkorrago baterako aldaketaren parte izan zaitez.